dituzte kondenatu. Aldaketa proposatu denean, aldaketa martxan jarri denean, istentzie gaituzte deskalifikatu. Lazoa Katalunian, alagiakak Frantzian, kolore oso bat nahi dute gakotu. Ez dugu gehiago nahi, txokatu haren jokoan. Ez dugu gehiago nahi. Gabeko hautetxien errez esplikatzen dute. Dendena ala daiteke, enan jokotik ateratu gabe. Dena alda daiteke, baina deus aldatu gabe, eta gure beldurrak baliatzen dituzte. Zinezko kanbiamendu bakarrak, antzinetik ezin erranezkoak, nire ondorioak bai dakartza.